Egia esan behar baldin da, estropak egin nik uste da raunien ondoen dure, eta estropak egin gu guztora geratu geha. Pasatzen dana ez da gizi pasatu dan, pues, kanpora jungi oso ondo raunien, eta ziago hartu dut, eta ziago barru etortzen, da ziren olatuak eta ondo hartzen hasi dut, baina hor gero, pues, ama igarren minututik an, ama bosta ama zigarren minutura, ba, ez da olaturik hartu bat ere, eta uste to juntza izkibula, eta gero ja berreiz pixkarren montatu dut, baina ja, begiratzen zenea atzera, ba, ez da gazdu, baina estropa ez da txarra izan guriak, guztura, bastante guztura gatu egin dago estropak. Zitzen ziren dut izan da pixkat, estropa tona, baina emaitza ez da. Emaitza oso txarra. Denboretara ikuste bali mazuez, aurrenekotik minutu erdi baino gehi uste sartu dituztela. Eta bai, resulta bezala oso txarra. Baina, bueno, datorren aztian berriz atea, bila urde behai da gabor, segundu batea. Eta, bueno, pues, haber urde behai eta zaila izango da. Salturtirik entzia, pues, hogeizuko amar segundu, baina, bueno, saiatuko gara berriz abertan da honor sartzen gara. Txanda irabazi, baina gero aurreko ibe iratzea, porque hemen itxasua neho zehortu pasatzia, ez? Hemen kondizioa minimamente aldatze baldin badio, aizea altatze baldin badu, pues, gauta asko gazta litizke, ez? Iruitzen zaite aurrekoak oso urruti daudela, ez? Baina santurtzi bat ere amar segundura dago, eta hor detalle txiki horiekin, ba, posible izango, izan leike, ba, gu gurea ondo inezkero.